Bai, baina izatun ez da dutara aldatuta aurrera. Aproxira aurrera ez da. Bai, San Juan Telezizia. Oye, récord, ¿dónde está su, Récord, ¿dónde está su? ¿Dónde está su tienda? Venga, va, eso, si me igual. Digo yo. Años de oliva significa el dinero la universidad que a menos estaba bastante. Y bueno, ellos no
hau ez danok, dekoz 17 puntu eta mozio bat. Hori 17 puntuetatik bederatzi berri puntu motiek. Bueno, aski dago mutuko. Azken zatian, lehenengo puntua, 2021ko urriaren 27koa da bestea. Zerbaiteko esateko edo onartuak ematen dugu. Bai? Bigarren puntua, oinarrizko lanbide heziketako heziketa zikloak emateko eskumenen eskuordetzea onartu. Gasten proposamendua irakurriko dut. Honako erabaki hau hartzea proposatzen zaio oso kurrikulari. Lehenengoa, onartzea Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailaren uztailaren 6ko 1996/2021 dekretuaren bidez erabakitako eskumen eskuordetzea komunikabide publikoak oinarrizko lanbide heziketako honako prestakuntza ziklo hauek eman ditza 2021-2022 ikasturtetik 2022-2026 ikasturtera. Ebazpen horretan, adinezitateko aurretarietan eta horretan jasotako baiezketa eta estetika. Bigarrena, eskuordetzeko eskumen hori gauzatzeko behar diren jarduera materialen kudeaketa, lanbide ekimenak iniziatiba profesional estrukturatu autonomiari argitzea. 2021-2022 ikasturtetik 2025-2026 ikasturtera, aipatutako dekretuan eta aplikatu beharreko gainerako araudian izateko moduei. Hirugarrena, erabakia Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailari eta lanbide ekimenak erakunde autonomiari helaraztea, horren behar izan dezaten eta bostean ondorioetarako. Laugarrena, erabakitako kudeak eta gomendioak Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea. El Consejo de Gobierno del Gobierno Vasco en 2015 acordó delegar las competencias para la impartición de ciclos formativos de formación profesional básica al Ayuntamiento. Dicha delegación se estableció con un plazo de 5 cursos escolares. Se ejecutó a través del CIP, la Emilia Primera, y finalizó el pasado 2020. En 2020, el Consejo de Gobierno acordó ampliar el plazo de vigencia de este acuerdo mediante una prórroga de la delegación por un curso más, hasta 2021. Y ahora el Departamento de Educación nos propone una nueva delegación de competencias para impartir hasta 2026 5 cursos más el ciclo formativo de grado básico de formación profesional básica en tecnología y estética. Este acuerdo establece la financiación por parte del Gobierno vasco de 1.396.077,78 euros. Y llegados a este punto, se propone aceptar la delegación de competencias acordada para la impartición del ciclo de tecnología y estética durante los cursos escolares que van desde 2021 hasta 2026, encomendando la gestión de las actuaciones materiales necesarias para ejercer dicha competencia al organismo autónomo, lanbide ekimenak y iniciativas profesionales. Horren adien duzuntxuk esan. Gerriken, antolatzen dela, titulua perukeriztekoa. Irakurso bi, lehenengo mailan dauz 17 ikasle, eta bigarren mailan 11. Irakasle lau, eta horrek ikasleek dauz ez gerrikekoa bakarrik, Larmiokoak, Forukoak, Zornotzakoak, Ediakoak, Garizkoak, Etxekoak, inguruko herri askotako gente, horrek ikastek aditzen etortzen ala berdikena, gara esaten horren, lau irakasle buruz, eta gero, akaboko urtean COVID dara eta ez dagoen Erasmusik, Erasmusera egon zen Italiara, irakasleek erabakitzen duzen bizi honenak, edo esaten duen doke berezkidu dut bidai hori ara estu. Eta bueno, ondo dagoela. Eta behitu persona hori esten, kultura garaten, eta beste bostutxerako sinatzen dugu, edo onartzen dugu hori. Arratsaldeon, guk alde bozkatuko dugu, bozketa egin behar bada,
Guk ondo ikusten gutzeran udalak polako erabakizek hartzen dauz. Eta gehiagotan hartu dut zen polako erabakizek. Baina ni ebazpena irakurri dut eta uste dagoela kontraesan bat edo txarto iratzita gauze. 2008ko osoko bilkura baten, onartu zen, bi ziklo formatibo emango zirela. Irapanketa eta altxorie, arotxerie. Baina uste dagoela hortik 2018ko Eusko Jaurlaritzako dekretu bat instalazioen aldaketa izanien. Zelan bakarrik emoten dauela baimena ziklo formatibo bakarra eskaintzeko. Orduen, niretzako nire iritzien da kontraesan txikite. Gainera, aipatu behar daude bai, lehen gaitasunak gendula bi ziklo formatibo eskaintzeko, baina uste doia azkeneko 7-8 urtietan bakarrik eskaini dela bat. Gentie matrikulatu ondoren kalin geratzen da, eta zoritzarrez kalin geratzen da, ze plaza jente asko apuntatzen da. Beraz, guri eskartzen dugu udalari, jente hori kalien ez geratzeko, bainketaren aparte beste ziklo formatibo bat eskaintzeko. Adibidez, izaleik ez ukaldaritza, administratibo, komertzial zerbitzuak, alde izen galdaragitza, alde izen arte grafikoak, hori zaintza, nekazaritza, orden eskatzen dugu ikas udalari, haunarketa txiki bat eitzeko inbertsio bat aldiberien egin beharko zen, beste ziklo formatibo bat eskaintzeko jenteak. Gainera kontutan eduki behar dugu, hor ikasten daben jentie, ziklo formatibo honekaz dekira dodala azkeneko edo aukera bakarra lan munduan sartzeko edota hezkuntza sisteman jarraitzeko. Ze oinarrizko lanbide heziketa gainditu ondoren pasatu daiteke ziklo formatibo de grado 2 mediora. Beraz, eskatzen dugu alegin txiki bat eitxeo da ondoren, beste eskaintza batzuk eitzeko. Eta amaitzeko, nik lanbide ekimenako partaidea naiz, erakunde autonomoa da, eta guzteko jazten osoko bilkura gai ordena irakurtzerakoan enteratu beharrean, gitxienez lanbide ekimenako batzar batek edo telefonoz olako gauzak enteratzen. Baina gogoratzen dut, alde bozkatuko dugu. Oin urte batzuk. Egoten ziren, albainari etxe egoten zan. Zer orduen jente izan, ezki, enbasatarako. Eta urtar modezen ikusua, ez ematuten zazpizortzioten guzi. Arrozperiz edo bai, jakinida, ziklo formatibo hori, bai, dauela barbi. Eta barbi dau, ziklo medio de formación inkarpiteria. Eta ikaslie gerotek itxiau da, nik hango zuzendaritzaraz bergain denau. Eta esango, justo kopuru betetan debela, da batzutan bat faltan, zegoen kopuru bete egiten dugu eskuntza. Zuke kurso baterako honebeste persona ezpadeko zuz hori jeusi ditzen da. Bagarriken hori prestatzen da. Da ez da jente ditzik kanpoan. Zuk emilio zuk badeko zuk Berton Gerniken barrutiko eskolia. Badeko zuk, eta eure kupuru beteixini bat. Zu kompetentzia bazan den zua. Da horrega etxik da, erostezina gehiago hauek ez da batu emozen. Da gero bestie albainelana egin zanien, hori ikesteko, esan apunte izin horrez bat edo apunte ziren. Da horretik ez da man, ze hori ona izan goritxe. Pero que izin abakarrik emunez, bestie, jentie ofizizioa, ikez dizen ez da. Da hori eskatzen bada jentie hori gure duena, guk prese gauz.
según moden, hori duteko. Baina, ez da emoten, jente bezalako. Eta segutxe zuz ikaslerik eta irakaslerik ez. Osea, irakaslerik eta ikaslerik ez. Horrela zidut, ez da emoten, noin, albainila nahi eta uste ez. Baina, bierbada, no martxan dut, zeunada gente informatu. Gainera, gogoratu behar dut, zoritxarrez edo ikasle horrek ez bakarrik eskualdeko adibera kanpokoak media da durango datoz termin egunero. Bete behar batzuk ez. Ze oso jentegik izartzen da, ratioak ezko jarraitzak hartzen dut ratio batzuk sartzeko. Esan dodani, jentik alin geratzen da matrikula gehiago dala eskaintza bai. No, eskaintza bai. Hori izan dut. Oso importantea dela, ikaslego oneri, ez nazartuko familien egoerak eta egoera pertsonaletaz, baina dela azken aukeri edekiela, bai, hezkuntza sisteman sartzeko. Zorionez batzuk sartzen dira hezkuntza sisteman, eta zorionez beste batzuk lan munduan sartzen dira. Zerbeste egongo ziren zoritxarrez bai. Baina gari izango dut, ez argi itxiko dut. Zurkurso bat zeuzena edo formazio teoretikoa edo gure basu, honi izan munduen, beste deuse bat, arrosteriz edo againeriz edo lako bat. Persona bat edo bi bakarrik apunte amanik. Ez da posible. Kopurue bat dago, orden bai, minimo bat dauenien, orden dekosuz, eskuntzak azitzen daure bat, eta eure preste egoten dire, laguntza hori eta irakasle egitzeko. Egintzen gara, hori eskatzen bat, datu nuketi horrela egingo datzena. Atzera pasatzen gara, aldeko botoak, hau bat eskutzen, Bigarren puntua, lanpostuen zerrenda eta hori plantillaren aldaketa onartzea. Irakurriko dute bazen proposamena, edala datuan. Udalbatzari erabakia hartzea proposatzen zaio. Lehenengoa, Gernikaluneko udalaren lanpostuen zerrenda aldatzea erabakia, honako xehetasunaren arabera. Lanpostu berri hauek sortzea, ekonomia arloko administrazio orokorreko teknikaria, eta administrazio orokorreko teknikaria arlo teknikoko buruordea. Udaltzaingoaren lehen mailako agenteen eta ofizial ordeen lanpostuak betetzeko eskuratzeko sistema aldatzea, eta honela idaztea geratuko diratik. Lehen mailako agenteak barne sustapena eta ofizial ordea barne sustapena edo lehiaketa. Bigarrena, udal plantilla aldatzea, aurreko erabakian sortutako lanpostu bakoitzari dagozkion bentasak sortuz eta txertatuz. Plantillak indarrean jarriko da, eta aurrekontuaren onarpenari dagozkion gainontzeko izakideak aplikatuko zaizkio. Hirugarrena, erabakian Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea eta udalaren webgunera bidaltzea. Publizitate aktiboaren egon udalek ikusten dute beharrak, Arratsaldean, asko esateko gizan ez dago. Bai puntu hau eta horrengo bizden negoziazioa maizen pasaren duzuen gaile, arloak izela. Bertuan, izan dago nagazorik, zertako pedagogia ikusten zen. Eta gero hori zen hien amarrien eta hien amaikan ukiren duen pertsonal batzordia eta baiton beba eta bardineko bentezan. Idazkarizek esan da belez, azken baten asmoa da lanpostu bizortzian, administrariz orokorreko teknikari lanpostu bizortzia, bata ekonomia zailen eta bestie teknikari moduan. Horrek sortzerakoan, memoria batzuk ukidogu sail bakotzeko, bete beharreko, edo, behar izen batzuk dauz. Horren arabera, proposamen hori planteatzen da. Eta gero,
horrek lanpostu bizet sortuko ziren, eta beste alde batetik RPT ikuskeran, bai subofiziala eta lehen mailako agentiak, RPT-en agertzen den hori betetzeko erie, guk pentsatzen dugu aldatu egin beharko litzatekeela. Momentu honetan uste da konkurtso zipintzen dauela, eta gure ustez bai barre sustapena, edo promozio interna zikin dena, bai, eta ofizial izango zen barre sustapena edo bideketan bidez betetzen. Baina ikusten duzu aldez, alde batetik lanpostu bizatzen dira, eta bestetik bakarrik zelan beteko zidan aldaketa horiek izan da. Bai errepetean eta ikasperizek izan behar modan aurrekontu onartzerakoan, plantilla organikoa onartzen dabe bai, eta horren gai kontuten beharko ziren aldaketa horiek. Hori da proposamen. Anak komentaren duen puntu hau eta aurreko gizek langileria arlokoak dire, eta egize da puntueko negoziazioa maizen komente diela, eta edukitzen inguruan ezara bertan olako eztabaidak sortu edo zerrantza askorik egon, baten bat bai, baina askorik ez horiek ja. Baina, gu bai puntu honetan eta bai urrengo biztan hartzen bidungo gara. Ez dugu kontra bostatuko ez dugulako nahi udaretzen aurrera jotze hori oztopatu. Baina bai ikusten duguna da negoziazio maizek edo arlo honen egungo realitatea ez dela zindieko zen. Negoziazio maizek apenas ez deitzen, naiz eta eskatzen diren, pandemia betien mugilute egon gara eta ez dakit esan aldan gauz, elan dino, baina urten da betzetez gauz. Eta prebentzio batzordi ez da ditu, naiz eta legez minimo batzuk marketa dauzen. Orduen, esan moduen, abstentziora joko dugu. Egizera bebai, azkenengo batzordien ikusi zala ez dakit borondate batan, edo bai, ez dakit zantzuren bat gauzak aldatuko diela, eta, ez dugu prebentzien beste dinamika bat hartzie arlo honek, eta beste erabatera eztabaidatu eta adostu alizetie gai honek. Zuk esan duzun moduen, hori errepetien edo kosten zerrenan, egin bierri zenien aldaketa horrek dauz eta beste asko dauz, negoziazio maizen de komentezan bai ezin diela danak batera egin, edo honek urgentzia berez izeuki bat da, baina horrek ez dugu esan gure ez dauzela hemen arazo estruktural asko eta aurre ikusten falta bat esango genuen badagoela, ikusitze benetan arlo honetan badagoela zer gandu, sartu bari ja balorazioan, horrek dekon hori guztiak, bai eskatzen dugu negoziazio mai gehiago deitzi ez, beste dinamika bat hartzie nahi dut. Esan nako moduen, bai honetan beste bizetan ez dugu zerbait zauditzuko, azken dugu gara, eta barri errepikatzearen, esain beste edukizera gaitzik, baizik eta forma edo ikusten dugu zen, besti horre adierazteko erabaten. Nik bai arditzu, zuk esan dago, bai esan sortzerakoan, beti hemen eskatu behar mundua, eta berez egin behar duen, Euskara Saileko txosten badaukagule, derrigortasuna, sarako hizkuntza eskakizuna eskatu behar den, eta derrigortasun hori betetzeko, txosten hori badagoela. Bai dagoela bai Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako idazkaritzak nagusiaten eta iazko txostena bai, eskatute eta badagoela. Berdintasun saileko txostena bai eskatu gendun, ikusteko arazorik egongo balitz lanpostu honek betetzerakoan, idazkaritza nagusikoa eta baita kontortzen den txostena. Prozedura txostene beteri da, baina uste dugu jarretu egin behar dela eta bete egin behar dugu zela, aldugu neurrezen behintzet, eta negoziazio baiko bertan izan ditzuena. Gure asmoa da, egoera hau paseoen dure, jarritzu biharrien, eta aldugu neurrezen behintzet,
pentsat aurreztasuna lortu, ez da, gai honekin egin duen. Erakitza askotan ez garela alduko, ez dugula lortuko askotan bat egitea, baina, pentsat, alegin egingo dugu, ez? Pasatzen gara, aldeko botoak. Ezezko botoak. Abstentzioak. Bale, onartu da. Laugarren puntua, diruzaintzako lanpostua sailkatzeko eskaera erabakitzea. Ebazpen proposamena irakurriko da. Plenari hurrengo akordioa hartzea proposatzen zaio. Lehenengoa, Eusko Jaurlaritzako toki administrazioekiko harremanetarako eta administrazio erregistroetako zuzendaritzari Herri-Galumuko udaleko diruzaintzako lanpostua estaturako gaikuntza duten toki administrazioko funtzionarien eskalan, kontuhartzailetza diruzaintza azpi eskalan, horretako lanpostu gisa sailkatzeko eskatzea. Bigarrena, erabakia Eusko Jaurlaritzari jakinaraztea eta funtzionario interesenari ere jakinarazi. Esan dugunez, eta ez dut errepikatuko bebaino, señor Maiz, eta bai batzordean komentatu genuen gai bat da. Esan, 2018-tik, martxoan 18-an, 2018-ko martxoan 18-tik, errege dekretu bet sartu zala indarrean. Horrek errege dekretuak dino idazkaritza bigarren mailan sakatuta dauken toki erakundeak diruzaintza beste batzu gain, diruzaintza lanpostua funtzionari habilitazioan bat pertsona bat izan edo sailkatu behar dela, hobeto zen. Gure kasuan ez dago horrelakorik eginda, 2018ko lekie da, eta gure proposamena da lekia joan gaitezen betetzen, eta Jaurlaritzari bialtziez ekarpen hau egiteko. Bakarriko dira, Momentu honetan, funtzionario bat dago lanpostu hori betetzen, baina gure udaleko karrera duen funtzionari bat da, ez da funtzionari habilitatzen dena, baina, oso eman behar dugu, eman sortziko bat da, proposamena da hori, Jaurlaritzara bialtziez ekarpen hau egiteko. Adostaketa pasatzen gara, aldeko botuak, ezezko botuak, abstentzioak, eta onartuta. Osgarren puntura pasatzen gara, 2021-erako udal langileen ordainsarien igoera onartzea. Eta proposamenak horrela dio. Lehenengoa, onartzea 2021ko urtarrilaren batetik aurrerako ondorioekin, udal enplegatu publikoen ordainsarien 0,9ko igoera globala, 2020ko abenduaren 31an indarrean zeuden aldean, konparazio aldietarako homogeneotasunari dagokionez, langileen kopuruari, bai antzimetasunari dagokionez. Bigarrena, langileen ordezkaritzari eta udaleri erabakien indarrean. Hau azkenien da, 2020an, abenduan 31an, 11/2020 legea onartu zen, estatuko aurrekontuaren barne, eta bertan jartzen dabena da, uneko 0,9ko igoera soldatetan. Apurtxo berandu gabiz, egiz esan da, aurrekontuke bai berandu egiten onartzen, orduan izango litzateke igoera hori onartzea, baina urtarrilaren batetik aplikatzea. Orduan, urte guztiko igoeria aplikatzea. Estatutik datorren onartzen bat da, eta urtero, estatuko aurrekontuen proposamena ikusitzen, apurte baldintzatu egiten dozku, zelako igoerak langilegoari egin, baina, autokoa 0,9ko eta proposamena egiten dugu onartzen. Ostakera pasatzen gara, aldeko botuak,
Ezezko botoak, abstentzioak, onartu. Ebazpenik ematen dut gure esatila pasatzen gara, gobernu organoak jarraipena eta kontrola. Garren kontua, udala aurrekontuko 3.021 kreditu aldaketa espedientearen berri ematea. Aurrekontuko inbertsio partida ezberdinak gehitzeko kreditu daiganean. Garren kontua, udala aurrekontuko 4.021 kreditu aldaketa espedientearen berri ematea. Aurrekontuko merkatari elkarteari esaitutako laguntza partida eta kanpoko erakusketa partida gehitzeko kreditu daiganean. Zortzigarren puntua, udala aurrekontuko 5.021 kreditu aldaketa espedientearen berri ematea, aurrekontuko mobiliariorako inbertsiorako gastuari aurre egiteko kreditu transferentzia. Bederatzigarren puntua, udala aurrekontuko 6.021 kreditu aldaketa espedientearen berri ematea, gizarte ekintzei egindako kreditu transferentzia. Hamargarren puntua, udala aurrekontuko 7.021 kreditu aldaketa espedientearen berri ematea, aurrekontuko brigadarako garraierako partida ditzeko kreditu gehigarria. Hamaikagarren puntua, kulturetxeko aurrekontuko 2.021 kreditu aldaketa espedientearen berri ematea, hainbat jarduketa egiteko partidak ditzeko kreditu gehigarria. Hamabigarren puntua, kulturetxeko aurrekontuko 3.021 kreditu aldaketa espedientearen berri ematea, areto batean egokitzapen dara publitzeagatik gastuari aurre egiteko kreditu transferentzia. Hamahirugarren puntua, euskaltegiaren aurrekontuko 1.021 kreditu aldaketa espedientea, finantza gastuei aurre egiteko kreditu transferentzia. Hamalaugarren puntua, azken batzarretik gaur arte emandako dekretuen berri ematea, 893-etik 997-era, eta ja, hamabosgarren puntua pasatuko ginateke, erreakzio instituzionala, azalako eta bost, emakumeen ganako indarkeria ezabatzeko, nazartzeko gura. Horrek kreditu aldaketa aurreko astuna batzuk batzorren ikusien dozen, baina onda guztire, niretzako aipagarrizinak direnak komentu gure dut. Horretie, gai ordenako 7. 8. 10. puntu. Zazpigarrena, 40.000 euroko diru laguntzen merkatari eta ostalari partieri Gabonetako kanpaina dinamizatzen laguntzen. Zazpigarrena, 73.000 euro da Liceo Antokiko jesarlekuek barrizek erosteko eta ekitzeko zaituzen duazkauz. Egoera honien. Eta 10garrena, 18.125 eurokoa da, eta da, brigadarako kotxe barri erosteko. Kotxe barri honek deko esaten da combustible alternativo. Lehenengo eta behin, eskairako pribaliraino guztituko ditzareke, komentatzea, aurton, ondoren, barri gauz, dira izango da nazioarteko indarkerien aurkako nazioarteko eguna, el Día Internacional contra la Eliminación de la Violencia de Mujeres. Eta, adierazpena irakurri duen adina, guztituko ditzareke, komentatzea, gure konpromisoa, hilabete honetan zehar, pare bat aktivitate sozial, cultural, berdintasunatik zuzaietik antolatuta. Pasan, zapatu ondo ditu egun batean, beste aldun aktivitate bat, bihar dago manifestazioko deialdia, zaretu ministeriak, zaretu ministeriak duai onera batzak, eta aldalinean parte teknikoa eta laguntza barri emoteko. Eta besterik bari, komentatzea, aktivitatearen plan barruan daudela, bertizatuaren plan barruan daudela, eta jarraitzen gaudela lehenengo eta zigarenien lanean horren guztia, jarri egun kompromisoa erakutako. Horrela, irakurtu dugu
adierazpen instituzionala, emakumeen aurkako indarkeria, larreriako tresna indartsua da, emakumei zuzendua, indarrean dauden genero arauak desafiatu eta eralda ez dezatzen. Nahetsurako tresna hori zuzenean emakumeen erabiltzen da, baina baita haien berteko pertsona merkatuengan ere, min handiagoa sortzeko modu. Kalkuluen arabera, bikotekiren edo bikotekide horiek askotik indarkeria jasaten duten Euskadiko 10 emakumetik 6 seme-alaba adingabeak dituzte, eta horiek ere biktima bihurtzen dira. Indarkeria bitarioa esaten zaio emakumeari, hirugarren pertsonak baliatuz. Kalte psikologiko handiena eta larriena eragiteko egiten zaion biolentzia motara. Zeinak ankerkeria maila gorena lortzen duen haien eraiketarekin. Seme-alabak, ama, aita, egungo bikotekidea eta Istanbulko hitzarmenean, ezarritako aplikatuz, kasu horiek ere genero indarkeriaren parte gisa aurretzen dira. Seme-alabei egindako kalteak, erasotzaileek, emakumeei tratu txarrak transmititzeko tresna bihurtzen diren heinean. Azken lege aldaketek dagoeneko jasotzen dute figura hori, biktima adingabeak babesteko neurriak sortzeari eta edatzeari dagokionez. Hala ere, oraindik ere beharrezkoa da genero indarkeria ukatzen duten, kasu horietan seme-alaben arriskua gutxiesten duten eta indarkeria horri aurre egiteko tresna juridikoak zalantzan jartzen dituzten diskurtsoen eta jarreren aurka ohartarazten. Jarrera horiek adingabeen eta emakumeen birbiktimizazioan eragiten dute, haien salaketak susmopean jartzen dituzte, amak zigortzen dituzte, haien testigantza gutxiesten dute eta elkaren guraso ahalaren eskubidea babesten dute. Emakumeen eta adingabeen segurtasunaren eta indarberritzaren gainera. Emakumeen aurkako indarkeria bere seme-alaben bidez sistematikoki egitaratzeko modu horren aurrean, bai eta emakumeak kontrolatzeko, ertzatzeko eta kaltetzeko modu guztien aurrean ere, Euskal Erakundeok indarkeria horrei aurre egiteko erantzukizuna dugu. Kontuan hartuta ez direla gertakari isolatuak, egiturazko desberdintasun egoera bati erantzuten diotela, eta egoera horri ikuspegi feministatik heldu behar zaio. Horregatik, Gernika-Lumoko udalak honako konpromiso hauek hartu nahi. Indarkeria bikarioaren errealitate hori agerian jartzen eta behar bezala hartatzen laguntzea. Besteak beste, Istanbulko hitzarmenak jasotzen dituen indarkeria bideen biktima adingabeak koordinazio protokoloetan eta indarkeria matxistaren biktima hartzeko protokoloetan txertatzea eta protokolo eguneratzea. Indarkeria matxistaren biktima diren adingabeak hautematen eta eskuhartzen goiztiarra egiten laguntzea, udal zerbitzuen bidez, beste eragile batzuekin lankidetzan, hezkuntza, osasun eta polizia agenteak eta emakumeek beren ardurapenean dituzten adingabeekin eta kaltetutako beste pertsona batzuekin behar dituzten beharrei eta baldintzei erantzutea. Indarkeria matxistaren biktima diren adingabeak babesteko eta eskuhartzeko prozesuak hobetzea. Beren eskumenen esparruan, ikuspegi feminista duen sektore arteko aurratze integral eta holistikoa. Neurri guztien erdigunean jartzea biktimen eskubidea, haien ahalduntzea, eta laguntza integrala ematen laguntza. Prozedura judizialekin duten implikazio edo lankidetza maila edozein dela ere. Toki administrazioko langileak berdintasunari buruzko prestakuntza jaso dezaten bultzatzea. Bereziki, emakumeen aurkako indarkeria matxisten aurre erantzuten behar duten langileei. Genero ikuspegia eta giza eskubideen ikuspegia aintzat hartuz. Lanean jarraitzea berdintasunaren aldeko eta emakumeenganako indarkeriaren aurkako eta ondorioz haien seme-alaben aurkako herri itun bat lortzeko herritar guztien jarrera aktiboa behar dugulako indarkeria matxistarik gabeko gizarte bat lortzeko. Herritarrei gogorazi nahi diegu, indarkeriaren biktimen laguntzeko baliabideen sarea eskuragarri dagoela. Besteak beste, Satebi, 900-840-111 telefono dituz. Indarkeriaren biktimaren emakumeentzako telefono bidezko arreta zerbitzuaren eta zeuk esan 116-111 telefono dituz. Haur eta nerabeentzako telefono eta online orientazio aholkularitza eta informazio servizioaren bidez. Queremos recordar a la ciudadanía a la red de recursos que existen de apoyo y atención a las víctimas de violencia accesibles a través de, entre otros,
El Servicio de Atención Telefónica a Mujeres Víctimas de Violencia, SATEVI, 900-840-111, y el Servicio de Orientación, Asesoramiento e Información Telefónico y Online a la Infancia y a la Adolescencia, SEUTESAN 116-111. Era berean, Gernika-Lumoko herritarrei egiten diogu azaroaren 25 bat egin dezaten, emakumeenganako indarkerien aurkako nazioarteko eguna dela eta mugimendu feministak ditutako manifestazioarekin zazpiretan bihar Merkurio. Azkenik, Gernika-Lumoko udalak, laugarren berdintasun planean jaso diren konpromiso guztiak hartuko dituela berresten du zehaztutako eperen barruan. Horretarako, berdintasun arloaren 2022ko aurrekontuetan igoerak aplikatzeko eta berdintasun unitateak egonkortzeko eta indartzeko konpromisoa hartzen du balonek. Irakurri barri duten testu da, hain zuzen be, irakurri den testu osotzeko gobernuen proposamena. Gaur enaz luzetuko, baina bai izango da posten garela azkenin horako gai larri eta garantziz baten aurrean adostasun batera aldo izan garelako. Eta posten garelako gaur eta hemen, balonek konpromiso hartzen garelako 2022ko aurrekontuetan berdintasun arloan igoera hori eitzeko. Beste behin luzatzen dut gure presentazioa elkarlanerako, bai plan horren ejekuzioarako eta baitz ere esan dugu zen baliabide horrek identifiketako eta biderko diren kopuru horrek elkarraren abastu dugu. Komentatu duten bezala, azkenean, berdintasun plana egin dugu gogo guztizekaz, plan hori ejekutatzeko eta azkenean, segun bat egin dugu departamentuan, udalean, kontseiluan, eta zau ikusiko duzue pausuak eta bidea zelan duan. Eta zaila mintzaklinak honetik eta taldean gobenik planean, urtero aurreratzen batzuk izan dira, eta gure da horretan jarritea. Horretan jarritea gobetzen. Zaingo kultura postatzen gara, amosei garen ditua, 2021 Euskararen nazioarteko egunerako, Arratsaldeon, Euskararen eguna eta ontirakurriko baten adierazpen instituzionala, hurrengo honek onartu gabe, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa aldundiak, Bilbo, Donosti eta Gasteizko udalek, Eudelek, hau da Euskadiko udalen elkartak, eta UEMak udalerri euskaldunen mankomunitatea. Adierazpen honeri, horrez gain, Gernika-Lumoko udalak, Euskadiko dekuen ardura azpimarratze aldera, udalorratza honek konpromiso batzuk berrestu dugu. 2021ko Euskararen nazioartekoeneko adierazpen, Euskara lanabez, aro berriro. Erabila erremu berri eta ez formaletan ere, Euskara arnazten. Tentuz, baina ateratzen ari gara. Azkenean, beltzenetik argi. Berezkoatzen hasi gara gutariko bakoitzaren eta elkarrekin osatzen dugun herriaren eta gizartearen bizitzaren agarri ez ezik, asangarri ere egiten duen. Zuzeneko harremanak, elkartzeko iturak, aukerak eta guneak osatzen gaituzten besten gara biltzeko jodera. Eta horrekin batera, ezinbestekoa dugun jarduera ekonomikoaren ari eta sareak berriz ere indartzen ari gara. Pandemiaren aurretiko tokira, eta inoean balitz, hobera izteko izarrotenez. Eta gaur gizendo bat dugu bidari, ez da dira funtziozorik ezerratzen geratu. Ez da euskararen, inoean ez. Gurekin batera egiten dio euskarak pandemiari aurren, eta gurekin egiten behar du bagai. Izan ere, aro berrian gure eta gure gizartaren zaurgarritasunaren jakitu egin dituen egora gariaren ondoren, harreman eta komunikazio, molde, ohitura eta bide berriak sortzen ari dira. Eta berriago eta harrigarriago sortuko dira aurrerantzean. Pandemiak agerian utzi du, bagenik da. Zenbaterainoko diren ezinbestekoak komunikazio libre eta sareak. Zenbaterainoko balioa erazten duen komunikazioak gure zein nahi jarduerari. Orain, jakitaz gain, sentitu ere egiten dugu errealitate hori. Sakoneraino garreratu dugun komunikazioaren, harremanaren, funtsezko pasuta. Hori da aro berriaren ezaugarri nagusietariko. Eta hori berak du euskarak erronka. Komunikazio eta jarduera eremu berrietan ere, naturaltasun osoz, dagoen tokia hartzen. Eraginkorki, tinko. Euskal eta euskal hiztunon komunitatearen jarrera praktiko esker, IKTek hizkuntza gutxituen
hedapena eta indartzerako ekarri duten erronka handiari aurre egiten ari zaio, komunikazio eta informazioaren teknologien sareetan. Badu tokirik, baliagarria da, eta zein zaila du hizkuntza osano erraudean horrelakorik lortu. Eredugarria da alor horretan ere euskal hiztun komunitateak egin duen eta egiten ari den lana besteak beste, erabileraren zuzenean loturiko presentzia delako euskarari benetako baliorantzia dakartuen. Eta argi geratzen da erakunde publikoak eskaini behar duen ezinbesteko babes eta lidergotik ekimen eta lankidetza publiko-pribatuaren eskutik lan egiten badugu, erronkarien neurriak ez dituela beldurtu behar. Bai garela argi erakusten ari garelako, adibidez, hezkuntzaren munduan erabiderenean, osasungintzarenean, eremu sozioekonomikoan, administrazioarenean, eta beste eta hainbatetan urratza ausartak eman behar direla. Eta ematen ari garela euskal hiztunen eskubideen gauzapen erreala. Eta horietan guztietan aurre egin beharra dago, jakina, aurrerapauso sendoagoak emanez. Jarraikortasunez, etengabeko berrikuntzaren bietik eta guztien konpromisetik. Baina pandemiaren osteko aro berriaren hasiera honek beste ikuspegi bat eraztea eskatzen digu, hizkuntzaren erabilera formalekin batera. Eremu ez formaletakoa landu beharra dago, behar besteko lehentasunez. Euskal hiztunak naturaltasun osoz osatu behar du euskaraz bizitzeko aukera, eguneroko harrematen eremu formaletik lan mundu, leizialdi, kultur edo kirol eremutara lertzen, hori bera baita hain zuzen ere euskaraz bizitzaren ezagaietako bat. Ezin dizkiogulako euskara jokatu gorputz eta espirituaren atzeen eta gozamenari lotzen zaizkion eremu. Eta hor aurrera egiteko, hiztunen konpromisoa ezinbesteko izango da instituzioak egin behar dugun ahalegina. Bitartekoa jarriz eta eredugarritasuna erakutsiz. Euskararen bizindarra duguko, eremu formalez gainera, eremu ez formal hori euskararentzat irabaztaren erronka. Izan ere, alor horietan euskararen erabilera jauzi bat egitak errotik eta norabide zaro positiboan aldatuko luke hiztun asko eta askorengan oso bereziki, gazteengan euskarariko bizitzak. Aisialdi eta kirolaren eremuak baituzte beste berezko ezaugarri baliotsuak hizkuntza erabiltzeko ohituren aldaketari dagokionez. Eta askotariko antolakuntzarako joera du. Klubak, federazioak, elkarteak, taldeaz, nekez bilatuko genuke esparru egokiagoari gazteengana iristeko, euskararen erabilera ez formalari bere biziko bulkada emateko. Partaide gaizte zein ez hain gazteengan, euskararantz urratze eraginkorra egiteko gogoa aktibuz. Horra beraz egin dizu. Aukera paregabea dugu normaltasun berri baterako bidaren astapen honetan berreskuratzen ari garen eta asmatuko ditugun harremen eta erabilera den berrietarako euskara bidelagun ez ezik lanabez eraginkor bilakatzen. Guztion esku dago. Euskara prest dugu gure gizartea, gogotsu gure herria erabaki hartuta. Ari gaitez. Eta hauze dena horlan, teknikal dugu euskadiko duen ardura azpimarratu nahi du, eta horrengo konpromisak hartu nahi du gaurko honetan. Indarran dauden euskararekiko araudiak, barnez eta erabilerari dagozkienak, betetzeko eta betearazteko konpromisoa berresten du. Itali publikoetan, herritarrekiko harremanetan, iragarkietan, seinaletan, eta bereziki komunikabideetan eta sare sozialetan egorritako informazio. Euskararen ezinbesteko presentzia modu aktiboan zaindu eta bultzatuko du. Horrela, urtero, udalaren euskararen erabilpenaren erketaren txostena prestatzeko eta publiko egiteko konpromiso hartzen du. Goian aipatutako esparruetan euskarak izan duen presentziaren proportzioak ezagutzeko eta berrezko bada zuzentzeko. Halaber, udalak euskararen kontrako erasoi edo gutxiespen gertaz daitezen adioango dela azpimarratu nahi du. Eta halakorik gertatzen denean, konpontzeko eta berriro ez gertatzeko hartutako neurri zuzentzaile zein zigortzaileak hartuko dituela agindu du. Azkenik, udalak herritarrak animatu nahi ditu euskararen eremu publikoko presentziaren zaintzan lagundu dizaioten, gabeziak seinalatuz eta ekarpenak egin. Hauze da, euskararen nazioarteko eguna dela eta eguna instituzionala, eta asko luzatu barik animatu horrein dela gonbatutik hasi duen programazioan herritarrak parte hartzea gonbidatu eta programazioen ez gain, beti bezala, 275 sortideko zen 275 egunetan, euskara, gure Espainetan izan.
Erreboketa aldea pintura pasatu aurretik, mozio bat dago, eskatu beharko genuke gai horren sartzea, guztiok ados sartzea, hau bat esan hartzen duzue, bai, gai horren sartzea, iraki gure badozu, iraki dugu. Interes publiko goreneko proiektuen erregulazio berriari buruzko mozioa. Gaur egun, ingurumen administrazioaren lege proiektua izapidetzen ari da Eusko Legebiltzarrean. Eta zuzenketak aurkeztu ondoren, Legebiltzarreko prozeduraren fase aurreratuan dago, epe laburrean onartu darik. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako lege proiektuari aurkeztutako zuzenketariko baten xedea, Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde antolamenduari buruzko maiatzaren 31ko 4/1990 legea aldatu eta figura berri bat arautzea da. Hau da, PIPS edo interes publiko goreneko proiektuen figura sortzea. Aldaketa horren bidez, Eusko Jaurlaritzari ahalmena ematen zaio, ustezko ingurumen hobekuntza izan dezakeen edozein azpiegitura interes publiko goreneko proiektu izendatzea. Baldin eta sustapen publikoa bada. Hala nola, energia berriztagarriak sortzeko proiektuak, zabortegiak, araztegiak, erauzketa proiektuak eta bat. Gainera, ez zaie aterik izten beste proiektu mota batzuei. Hala nola, ekipamendu handiei edo bestelako. Baldin eta ingurumenaren aldetik nolabaiteko justifikazioa badu. Eremu degradatu batean, planteatutako ia edozein proiektu esaterako. Aintzinako hondakindegi batean gol zelaia adibidez. IPGP izendapen horrek lurralde antolamenduko eta eraikintza plangintzako tresna guztiak azpiegitura berria egokitu beharra ekarriko du. Hau da, IPGP-ak herritarren parte hartzearekin eginiko udalen hiri antolamenduko plan orokorrei inpostatu egingo zaizkie. Balizko interes orokorreko proiektu horiek toki eremuko administrazio publikoen irizpidearen aurkakoak izan arren. Zentzu horretan, IPGP-ak apoa baliogabetu egingo. Are gehiago, lurralde antolamenduaren legearen aldaketa honek toki erakundeen prebentzio kontrolerako hala ere baliogabetzen du. IPGP figura beraz, lurralde eta hirigintza plangintzaren inguruan ezarritako adostasunaren aurkako eraso bat da. Toki eremuko autonomia eta demokrazia nabarmen urratzea. Udalari ez baitzaio aukerarik ematen, bere lurraldearen barruan, desegokitzat jotzen dituen erabilerak mugatzen. Kezka handiz ikusten dugu ingurumen administrazioaren legea laster baldintza horietan onartu alizatuz. Hori dela eta, Gernikalumoko Euskal Herria Bildu udaltaldeak honako mozio aurkeztu du osoko bilkuran eztabaidatzeko eta onartzeko. Gernikalumoko udalaren osoko bilkurak adierazten du lurralde antolamenduari buruzko legeak interes publiko goreneko proiektuen figura jasotzearen aurka dagoela. Eta baita ere, gure udalen toki autonomiarentzat kaltegarria den eta gure toki demokrazia urratzen duen beste edozein tresnaren aurka dagoela. 2. Gernikalumoko udaleko osoko bilkurak Eudel Euskadiko udalen elkarteari eskatzen dio, udalen udal interesa defendatzeko, jende horrean adieraz dezala, aurka dagoela eta dagozkion kudeaketa guztiak egin ditzala, lurralde antolamenduari buruzko legea aurreko puntua deskribatutako moduan alda ez dadin. Eta 3, Gernikalumoko udalaren osoko bilkurak mozio honen edukia Eusko Legebiltzarrera eta Eudel Euskal udalen elkartera bidaltzea erabaki du. Azalduko dut apur bat zertan dazkan gure mozioa. Lurraldearen antolaketarako autonomia erkidego honetan badira tresna batzuk, tresna horena izango litzateke DOT-a edo bidalerroa, eta hor marrazten da Euskal Autonomia Erkidegoaren itxura edo erabilera, lurraldearen erabilera eta banaketa zelako izango da, eta hori Eusko Jaurlaritzaren eskumena edo ekimenez egiten da, gero badago horren azpian partzialak diren planak edo lurralde zatikako planak edo plan territorial partzialak horrek eskualdeetan eragina daukie, kasu honetan Martina Gernika eskualdean eta Bizkaiko Foru Aldundiaren ekimena da lurraldea maila horretan antolatzea eta horrek onboldiatekez, karreterak, trenbideak eta portuak horrelako gauza. Eta akauen, daukago herri bakoitzaren plan generala. Lantzen gabiltzana, imaginazio oso aurreratu egongo dana, eta laster onartuko dana. Eta plan general horretan, edo herri antolamendurako plan horretan, erabakitzen du herri bakoitzak, zer erabilera eman gure dutzen eremu bakoitzak.
Adibidez, kiloetan dagoen eremu horretan, kirol esparrua izatea. Edo, bega horretan, industria lurralde horretik. Eta zenbat etxibizitza, eta zer gauzak daiteke esan herri batean, eta zeintzuk ez. Eta horrela, bermatzen da, goitik berainoko demokrazia eta parte hartzea, norberak erabaki ahal izateko, etxiez edo antolatu gure da. Baina, Eusko Legebiltzarrean lantzen gabizen lege proiektu honetan, asmatzen da figura berri bat de interes superior, eta interes superior edo interes goreneko proiektu bat agertuko balitz, Eusko Jaurlaritzak ahalmena daukiko luke, herri honek bere plan orokorrean erabilitako erabilpen, lur zati baterako erabilpenari salto egin, eta erabakitako interes goreneko proiektu hori inposatu. Eta horrek ekarriko dute, herri antolamendurako plan orokorrak edo plan generalak guztiz balioa galtzea eta udalerrien autonomia guztiz gobernuaren menpeko gauza bat izatea. Eta hori, eroso izan alda, gure ideia berdintzuak egizen pertsonak dauzenien Jaurlaritzan gobernatzen, baina arduratuak izan behar dugu, eta arduratuak bagara pentsatu behar dugu legeak betirako. Beste batzuk gobernatzen da bezenien. Bai, lege berdina aurkiko dugula. Eta agian, espero ez dugun gauza bategaz, topeu alko gara, etorkizun batean, ez dakit, zemotatako interes goreneko instalakuntza edo azpiegitura, guk nahi ez duguna, eta guk onartutako plan orokorrean onartzen ez dara. Bakarrik, kanpotik, erabakitzera berako, interes orokorra superiorrekoa dara. Orduan, mozio honetan eskatzen duguna da alde batetik, aldarrikatzea udalerriek gure lurra antolatzeko dugun eskubidea, eta hori trasladatzea gobernuari, eta eskatzea udalen elkarteari eudeleri, bere itarra edo bere ikumena erabili ditzen, hau ez da. Alde batetik, zango ditzateke, kezka eta kontrakotasuna aldarrikatzea pentsatzen dugulako. Urratzen dela tokiko autonomia eta demokrazia, eta bestetik udaleri eskatzea hori adieraztea eta bere itarra erabiltzea hori. Bueno, guk mozioaren kontra bozkatuko dugu. Lehengoz, eskatzen duzue mozio edo emendakin edo lege baten aldaketaren kontra jotzea, baina ez duzue ekarri bez, zertan datzar, bai, egin duzue laburpen bat, baina nik uste dut importantea dela jakitzea benetan zer buruz da. Eta zein diran baldintza bete behar direzen proiektu honek eta zer prozesua eroan behar dabe edo zein proiektua izeteko proiektu de interes publiko superior. Eta hori da, nik ekarri dodana eta saiatuko nazioa azaltzen. Lehenengo eta behin, oso importantea da niretzat, ze ez dakit argi geratu da, horrek proyectos de interés público superior, son proyectos de interés público superior para la consecución de fines ambientales. Claramente, tienen que ser proyectos de iniciativa pública. No pueden ser proyectos de iniciativa privada. Son de iniciativa pública. Llevan un procedimiento en el que hay exposición pública, hay informe de los ayuntamientos, hay un informe vinculante de la Comisión de Ordenación del Territorio del País Vasco, en la que se determina, o sea, que es vinculante en cuanto a su adecuación con los principios y fines de la ordenación del territorio, los impactos paisajísticos de los terrenos, adecuación a instrumentos de ordenación territorial y urbanística.
Por lo tanto, no es a mí se me ocurre apruebo un proyecto y lo pongo en marcha. Tiene que haber todos estos proyectos. Y evidentemente sí es importante defender la autonomía municipal, pero como bien has dejado claro, todos creemos en la democracia y lo mismo, este gobierno puede decidir implantar este tipo de proyectos y en la ejecución de esta normativa establecer o determinar que algunos proyectos pueden tener este carácter excepcional y por ellos, en realidad, ir a un procedimiento abreviado para su aplicación, porque también se prevé la necesidad de modificar todo el planeamiento y se establecen plazos para modificar el planeamiento. Pero es que yo creo que quienes van a decidir eso, que es el gobierno vasco, está elegido por toda la sociedad vasca y tenemos que ser respetuosos con el entramado institucional que tenemos. Has hablado de los PTS y en los PTS te marcan cuáles son los suelos industriales y no te puedes salir de esos. La autonomía municipal en ordenación del territorio va quedando bastante mermada o circunscrita a todos esos planeamientos federales. Entonces, si tenemos claro que en una sociedad como la nuestra hay instituciones de gobierno superiores con unos intereses generales y con una visión territorial más amplia que la del propio municipio, igual tenemos que confiar en esas instituciones democráticamente elegidas que determinen si realmente hay o no ese interés general. Entonces, siempre pasa, cada vez que hay que implantar cualquier tipo de infraestructura, yo no quiero que la pongan en mi pueblo. Creo que hay que ponerla, pero que la pongan en mi lado. Que no pongan, no sé, todos igual queremos tener un parque eólico. Pero yo tengo muy claro que hace una serie de años todos los municipios alaveses se negaron a que en sus municipios hubiera parques eólicos. No sé dónde vamos a sacar la energía, por poner un ejemplo. Entonces, si somos responsables, si creemos que tenemos un gobierno democráticamente elegido, tendremos que dar esta posibilidad de actuación siguiendo un procedimiento que no es a mí se me ocurre, lo pongo, y el ayuntamiento, el municipio al que le toque, lo tiene que asumir, sino que tenemos que ver que igual responde a verdaderos intereses generales y que no van a ser caprichos con los que tengamos que asumir, como parece que es la versión que ha visto de la propuesta. Bueno, bakarrik esan, ados, badira proiektu batzuk, igual udaberri gehienek, eztabaidenak gure eta ezetzezago dainak. Nire ustez horrek, ekarri beharko dute, proiektu horrek hobetzea. Eta proiektu horren helburuen zehaztuak jakiteko zelan egin aldan proiektuak erakargarri udalerri batentzat. Eta aitertu duzu bai, zelan prozedura bat araututa dagoela eta oso betea da eta oso konpilatua da, baina azken finean gertatzen dena da denek opinatzen daude udala izan ezik. Udala geratzen da beste niri zain. Eta beste izango dira oso ikuspegi orokorrak eta orokorrekoak, eta izango dira oso inteligenteak edo listoak eta borondate txarra ez dugu zetan pentseudiak. Baina kontu da, udala geratzen dena Handik esan dute, prozedura aurreko zerau udalaren txostenak egon behar direla. Argi dena da, zertarako indeguna planteamiento los temas son exclusivamente ambientales. Entonces, bueno, conocemos que en Europa solamente ya los fondos Next Generation van dirigidos fundamentalmente a disminución de emisiones de dióxido de carbono, dióxido de azufre y demás. Y en apoyo a las energías alternativas, que hay un movimiento en todos los sitios de otros países europeos importante, ¿no?
la autonomía municipal es muy importante. Pero sí ha ocurrido que cuando te dicen que a la hora de poner energías alternativas, y te pongo un ejemplo pequeñito, que no quiere decir que por eso no sea importante, los aerogeneradores. En el momento en Calecoporta nadie quería, en Oiz, en unos momentos tampoco quería nadie, en otros sitios igual. Y luego ahí estamos ahora mismo hablando de energías alternativas, los precios que tiene, y no es igual aquí no cabe eso, la electricidad o la generación de las eléctricas en este momento. Entonces yo creo que va todo bien. Entonces Europa marca una línea, dice que hay que apostar claramente por temas medioambientales, por este cambio climático, y dicen que va a subir, que el Bermeo va a desaparecer parte de Bermeo, porque estamos viendo todos los días en los medios de comunicación hay fotomontajes. Entonces, autonomía municipal sí, pero en temas de este tipo sí es importante siempre y cuando esté bien gestionado y consultado los propios. Bozkatzera pasatzen gara, aldeko botoa. Ezezko botoa. Vale, ez da onartzen, vale. Eta azkeniko puntua, zazpigarrena, eskaerak eta batera. Arratsaldeon berriro lehen, ez dut ezer esan, euskararen eguna eta egin den adierazpenarekin nabelako orokortasun bat sartu, eta beraiek esan duen moduen guretzat osagarri dela eta eraikintzailea da, adostasunera iritsi ahal izatea eta adierazpenak bihurtzie konpromisoak. Eta kasu honetan euskararen eguna da eta konpromiso horrek ni badakit ez dizela bakarrik politikarien arteko konpromisoak, ulerteko konpromisoak eragiten dutziela bai zerei teknikari zeri eta eureribe eskerrak emon, eurekaz bekonsulta horren dunia posible izan duziren konpromisoak hartzea eta zentzu horretan orain konpromisoak behitzera. Eskerrik asko. Eta beste bat gauna. Azken barikoa da, bariku hau eta berdin hau ezan. Eta beharrezkoa da, sorpresen eskubiak eta aldarrikatzea. Bueno, nik pasan libre esan alzan poste del proiektu, zeintzuk biharren da izen. Eta edo gerotaz beste zei, eta bat txikitu edile, bai aldabetzuk. San Juan Calieri garen pasien, Lizioko jarlekuet, espositorik kaderako, Mestiko Baso Kandien Urbanizazioa, Santa Luciako eskolak, eta Iris Garretasunen. Bueno, labur, zaudetaz. Zinongoa hori San Juaneko Kalieri garen pasie, lehengoa ekainean ametsu duen, eta ja gobernu batzortean akorde du, ja publiko da berretzi plataforman, eta ja ekainerako gureko albadu beste tramo bizeten. En San Juan hicimos parte del año pasado, bueno, este año, se terminó en junio, y nos quedan dos tramos. Un primer tramo que va desde la manera Ticaletic, se comparte San Juaneko comparte en Parera, eta bestie Donteiotik errenteseko zubideak. Bueno, llevamos trabajando en esta línea hace mucho tiempo, dando prioridad a las personas, intentando hacer un pueblo más cómodo, más amable. La conexión con el puente Rentería, la calle Aldape, yo creo que va a mejorar mucho. Y también el resto.
y va a quedar una calle más cómoda, más clara, como con más luz y más amable. Tiene una longitud, un tramo de 102 y el otro de 65, 167 metros de longitud en uno de los tramos, y el presupuesto es de 360.000 euros, que, bueno, teníamos ya habéis visto en la Comisión de Hacienda. Horrek inizioko jarrilekuek, ointasuna dekese urte horretxo, hola bat, programa socio urte, la batzu ya está condicionada. También podía, caos aldáceko. Entonces vamos a cambiar todos los asientos en el liceo. Vamos a colocar nuevos. Es una inversión cultural, yo interpreto cultural, para la gente que vaya al teatro, se sienta cómoda. Ahora, el cine liceo, el teatro liceo tiene 344 asientos. Se van a poner 332, pues, para resolver pequeños problemas de espacio para que sea accesible a las personas con discapacidad. Sí, leen y uno de darlo al lado, lo van a poder y uno de por canal. Ahora contuve seis semanas. Y de una tabimille, darle de dieta zazpi euro. Gero hirugarren horrek kaleko expositoria, ezta? Los expositores de calle. Abedekos batzuk, soy Messier, que ahí hay fotografías de bellas artes de diferentes autores, ¿no? Entonces, bueno, nosotros teníamos puesto en el presupuesto, en el borrador de presupuesto del año 2020, el ponernos expositores en la calle, una pequeña galería exterior, ¿no? Pero bueno, con esas limitaciones presupuestarias que hubo, pues no se pudo, hubo que quitar, ¿no? Pero este año, pues ya pusimos y bueno, íbamos adelante, ya están los pliegos elaborados y a ver si la próxima semana así podemos aprobar. Va a ser un conjunto de 8 marcos retroiluminados, no van a ser como estos, en formato horizontal y en vertical, o sea, en apaisado y en vertical, a 2 caras. Hombre, yo creo que va a ser un cambio cualitativo importante para las exposiciones de memoria histórica, para barrios, para el Granito actual, Urdaibai, y dar a conocer los trabajos de pintores y fotógrafos de la comarca. Por eso, pues, la directora de la Casa de Cultura, con el responsable de Cultura, con Joaquín, que están organizando, y yo creo que va a ser una cosa muy interesante. Luego, las escuelas de Santa Lucía, que hemos tenido ahí, en del COVID, hasta todo ahí parado. Entonces, es un edificio en 2 plantas, con una superficie aproximada de 290 metros cuadrados, y lo vamos a destinar a un centro cultural, centro de cultura. En la planta de abajo, la mitad es para gente mayor, para que tengan allí la sala de televisión y de naipes y en un sitio. De hecho, ya están utilizando. Y la otra mitad para niños pequeños. Y en la parte de arriba, la mitad para niños un poco más mayores y una pequeña biblioteca. Y además, la otra mitad es para hacer, pues, con la asociación de ahí, con la Casa de Cultura, pues diferentes cursos de ajedrez, de cualquier cosa, ¿no? Entonces, eso esperamos poner en marcha y con estos invitados, yo sé que será la primera quincena de diciembre. Se han hecho baños nuevos abajo, una instalación eléctrica nueva, bueno, los soldados han sido nuevos, se ha pintado, está bien. Luego, temas de accesibilidad. Yo me acuerdo de la comunidad que estábamos hablando, que queríamos que el pueblo sea totalmente accesible. Y habíamos hecho 3 pasos elevados, un paso 2 en los tiros, otro en la salida de las escuelas de Allende, más que nada
para dar seguridad a los niños y a los padres que van a recoger este niño, la velocidad que dan los coches. Y ahora, no sé si habéis visto, se ha hecho un paso de cebra nuevo en la calle Lurborri, que pues, la gente va y te dice, a lo mejor todavía han dicho que ahí, y sí, sería la posibilidad de que sería bueno, y ya está hecho. Y en la calle Mestre que Vaso estamos haciendo otro rebaje, pues, intentando que el pueblo sea totalmente accesible. Yo no sé si he hablado de los... ¿No? Los expositores. Ya, lo he investigado. Y bueno, la filosofía mía y la nuestra de Gobierno es que el pueblo es un único conjunto. Mejorar el centro está bien, pero lo que no está en el centro, los barrios también. Y entonces lo que vamos a hacer es, en la calle Mesticabaso, antes hicimos aquel de Borri, quedó la acera nueva, quedó bien, y nos falta pues, la subida desde el barrio San José hasta el convento de las Josefines. Y entonces la idea es, en planes, hacer ahí todo, nueva iluminación, asfaltado nuevo, aceras nuevas. Bueno, pues eso, en esa línea de decir, vamos a poner bien el centro, pero tenemos que también poner lo que no está en el centro. El barrio también, para que Guernica esté bien en el centro y esté bien también en los barrios. Bueno, esto vamos a hacer igual que hicimos el pasado de los tiempos con la aplicada propia, con la aplicada propia. Tenemos el mismo reto, las mesas. Bueno, quiero que esté usando. Gaurko arrize, badakizue, urte askotan, bariko baten biztu. Bertoten die, gurasoak eta txintxagumak, unietaz, eta txokolatik dizitu inarte. Claro, hau egoera da, eta igez ez genuen zen, ez genuen nahi ezer. Berton bai biztuko buruz. Baina ben txokolatik monte izin dugu ez dugu. Bueno, behenek, enpresak zan dugu, merkatu duzela, la 1000 edo la 1005, horren barra txokolate dugu. Horren barra bat bizkez, gauz, bueno, zarratute, da hori zeman handuko da. Eta hori zeman da, hien irue parikue, zere, daraunak zere guen, gintzen debeni. Gero, urruko egunerako, holan duzen nobedade moduen da, andramaniko dizie. Andramaniko dizie da, gerriketekonek ugasun handizien azpada antzinetarikoa. Esto digo la misma dizien da. Hau sarrera hau argi egin dut. Argi egin la parte barrio mudiek, emikun poruek, some, musika eskolakoa. Julio Floridiana, eta andramaniko da kaboneko babesti dut dugu bakotxa. Egun dira bai beste eskola bada hor talapikaka. Tariko durik ezteke, baina deke instrumento que etorko dire bai. Eta da, andramaniko dixanak, ino dire beste. Ika badia zen non berbat, gara esan, bueno, mongo dut, plan B, el zitzen badego, horrek abestik eta barruen dut. Mundu kusima duzu, esan da. Bueno, dixanak nobera dago den, eta komikta zen. Eta gero, badaixo urtietan, Santa Cruzeko ermitxie udaretzina da. Eta jaiotza bat nintzen dugu. Dartu nintzen dugu jaiotza, daudi izango da, zabalduko da, higin bostien domekien, ebertatik orduara. Bueno, eta baitzeko esan, dan hori, eta ontzuten duzko nire bai, ez astuteko viruse, COVID hau, ez dala desagertu gure artin da dela, eta osasune dala
danan ganetik dauena, da zaintzeko eta osakidetzan agituek betetako. Zerretara danan ekonomizako hobeto, eta eneke gure bide haupen da bide hau dixerik dutzitzera bate ez gure betxik ez biztare dut. Osea, zuek zein dut, eta bide bezuela danak zaintzeko, eta horre protokolo bat ondo betetako. No, ez du. Ja.